gaurko gure ardatza Josu Martinezek eta bere liburuak osatuko dute. Josu, zure liburu honen hastapenean esaten duzu Papillon izeneko liburua irakurri zenuenean, olako zera bat, argi bat edo zerbait ikusi zenuela, asko gustatu zitzaizula eta haren espiritua bultzatuta bezala egin duzula beste lan hau. Bai, hori da, baina aspaldiko kontua dira, zegit zenbat urte egin, baina gazte-gaztetxotan irakurri nuen liburu hori eta zeuk esan duzun bezala, pentsatu nuen hori da, hori tipua, ez da izen bat aldiz kartzelaratu eta ez da izen bat aldiz kartzelatik ies egiten saiatu eta berriro harrapatu eta berriro ies egiten saiatu eta iruditu zitzaidan halako historia kontatzeko modukoak zirela, ez? Eta gero, denporarekin, basoaz pentsatzen, oneri entzun historia bat eta hori liburu bat edo pelikula bat iteko modukoa da eta beste historia bat eta halako momentu batetan pentsatzen duzu, badago, liburu oso bat betetzeko adina historio, ez da? Hemen ere ikustuzu, arte galeria batean gaude eta zaratak ditugu, badirudi hemen ere iesean dabilela jendea, etxeko lanak egiten, hor goialdean. Esan dugu, 10 historia bildu dituzula, baina ez da berria, kartzelako gaia eta presoen gaia zure lanean. Aurreko lan batean ere horixe zenuen hitzezko txalupa izeneko hartan. Bai, bueno, hartan ura zen filme batetik etorritako beste zeratxo bat, kartzela ez, baina deportazioan den Alfonso Etxegarairekin, gutun truke batetatik sortutako liburutxoa zen, irratian elkarrei gutunak bidaltzen ibili ginen, eta gero liburu batean agertu zen. 10 hauen artean, iesaldi hauen artean, badira batzuk oso ospetsuak, esate baterako Sarrion Handia eta Pikabearena Martuteneko kartzelatik, Segoviako iesa bera, baina badira beste batzuk ez direnak horren ezagunak ere, nola egin duzu horiek harrapatzeko? Niri asko gustatzen zait jendeari entzutea eta lekukotasunak biltzea eta gauza guzti hori, betidanik. Eta bateri entzuten diozu gauza bat eta horrek eramaten zaitu beste toki batetara eta beste batek esaten dizut, baina hori ere bazen eta horrela gutxika bazoaz 10 egun bat osatzen, ezta? Eta gero ez da hain zaila izan zenbait topatzea, ez bada zenbait baztertzea, ez da, nuelako nahi egin izugarrizko liburu luzea, ez entziklopedia bat, ez horrelako zerbait. Azkenean, 10ekin bakarrik gelditzea izan da zailagoa, ez eta 10 horiek topatzea. Kontaizki guzu horietako iesaldi batzukola bitxienak bederen? Ez da egit 10 dira eta ez nuke inor gaitzitu nahi. Niri asko impresionatzen dit Patxi Arana Bermeotarrak eta Iñaki Aramaio Ondarrutarrak beste 3 presorekin batera egin zuten iesaldi bat, haian ez baita ezaguna ere, Basauritik 76-77 urte bitarte hortan. Zeren eta horiek egin zuten ez kanpora iez, baizik eta kartzela barnera iez. Pentsatzen zuten laster trasladatuak izango zirela eta orduan beste kartzela batetan ies egiteko xantza gutxiago izango zutela eta orduan erabaki zuten denbora irabazteko kartzelan bertan eskutatzea. Eskutatu ziren kartzelaren teilape batetan eta hor baziren azpian tailerrak eta tailerretako jendea joaten zenean gauetan ateratzen ziren bere gordezulotik eta hasten ziren orduan tunela egiten. Eta egon ziren hola, 2 hilabetez, 2 hilabete baino pixka bat gehiago, mundu guztiak uste zuela ies eginda zeudela eta haiek esaten dute arrazoi erekin ies eginda bazeuden, baina ies eginda kartzela barruan ies eginda. Munduan egoteko modurik zatarrena baldin bada preso egotea, zer egon liteke politagorik eskapatzea baino. Papillonek bezala giltzapetik hanka egitea erabakitzen duenak askatasuna du amets, eta horretarako bere ausardia eta irudimen guztia erabiliko du. Bi osagaion konbinaketaren ederragatik, hainbat iesaldi benetako artelanak dira, nire ustez. Haien berri izan dugunean,
nahi gabe ere, sinpatia sortzen zaigu protagonista bihurriarengatik. Eta ez bakarrik haren azainak abenturazko istorio zirraragarri baten antza duelako, baizik eta gizakiak preso sartu eta mantentzen dituzten polizia, juile eta kartzelero gorrotagarriak humiliatu egiten dituelako beren muturren aurrean. Dana ala, bada beste bat ere iparretarrakena, kontatuko bazenu? Bai, hori ere ederra da, ez da, Gabi Mueska eta Maiegi iparretarrakeko kideak Paueko kartzelan ziren, eta beraz, pentsatu zuten kanpoan zirenek, haiek atera behar zituztela, eta montatu zuten, nolabait kanpotik, askotan esaldia barnetik egiten dira, hauek kanpotik montatu zuten, komando oso bat horiek ateratzeko. Eta orduan dena oso ondo estudiatu, eta zailtasunetako bat zen, nahi zuten zuzendariaren lankidetzarekin jokatu beraz. Orduan, joan ziren zuzendariaren alabaren gana. Eta alabaren etxera joan, eta, alaba konbentzitu zuten zuzendaria eraman, zuzendaria esateko etortze dila etxera. Zuzendaria alabaren etxera agertu zen, eta orduan hartu zuten eta konbentzitu zuten bera, kartzela zarzedin, zan zioten, begira gu baitu hemen jendarme jantzi batzuk, joango gara zurekin kartzelara, jarriko izkizu leherkari batzuk, gero egidanean gezurrezkoak omen ziren, eta beraz sartuko gara atetik, zuk esango duzu alako preso eta alako preso trasladatu behar dira, eta lasai, sartuko gara eta aterako gara. Eta hala izan zen, Filipe Bidartzen komando burua esan dezagun, bera egiten zuen jendarme buruaren papera. Filipe Bidar garai hartan izugarrizko polizia piloa atzetik zeukan eta mundu guztiak bilatzen zuen, ez? Eta bera kontatzen du nola argazki guztietan paretetan eta bere argazkia egon, eta bera jendarmez jantzita sartu zen kartzelara eta atera zen. Esaten zuen, agian pentsatuko zuten tipo altu bat, ez da egite, haundia eta ez. Jainak xamarra izan. Eta hala, beraz, sartu ziren, atera zituzten, Maiegi, kriston irriparra izan omen zuen, Filipe Bidar sartu zelarik bere zeldara, ez, eta pixkat esan behar izan zioten, hori etzela barre egitekoa, traslado bat zela, eta hola. Eta politena da, atera zirenean trasladoa firmatu behar zutela, eta traslado horrian sinatu zutela ika. Eta horrela joan ziren. Historia horreko dauka, niretzako beste nolabait epilogo bat edo, ez dena hain bihurria edo barregarria edo. Maiegik ez zuen ihes egin zuen, eta horrek beste elkarrizketa baterako ematen du, ez? Preso batzuek 50 urterako baldin badaukate kondena, logikoa da ihes egiten saiatzea, askorik ere ez dute galtzen, askorik galtzen aldute, baina, en fin. Baina badira beste kasu batzuk, eta Maiegirena da beste bat, horrelakoa, askatasuna hortxe bertan zeukana, ez? Hilabete batzutara askatuko zuten, Patxi Arana eta horiek aipatu ditut lehen ere, eta horiek ere amnistia hor bertan zeukaten, eta ere ihes egiten saiatu, ez da. Eta Maiegik, esan zuen, nik ere nahi dut ihes egin, ez zegoen berarentzat prestatuta ihesaldi hura, eta ihes egin zuen, eta sasian sartu zen, berriro. Eta handik hilabete gutxitara, poliziarekin, polizia batekin ihesean zebilela berriro, tren batek harrapatuta hil zen. Uda hasten zen egunean, eta kurioski uda zen bere borroka izena gainera. Korapilo asko danak kontatu nahi zen. Nola egin duzu material bilketa? Beraiekin egon zara, ahal izan duzunean, prensa, liburuak, ez zegoela material askorik ere esan izan duzu? Bai, hemeroteketan, prensan eta mementoan beti agertzen da, ez? Notizia eta irauten du egun bat, bi. Baina ez batez ere lekuko bitartez egin dut, uste dut hori dela politena gainera horrelako
horrelako lanetan, jendeari bere hitzez entzutea. Eta hori eta gero joan naiz hemeroteketara, baina lehenik saiatu naiz beti lekuko zuzen. Sarrionandiari ere eskatu diozu, lantxo bat egiteko. Bai, berari eskatu niona izan zen kontatzeko bere esaldia. Hor esaten dut momentu batetan liburu baten neure burua autoen gainatzeko edo, azkenean agian hobe dela berak bere liburu batetan kontatzea, bere autobiografia egitea, eta baina, hala ere egia da, hori ez du egin, baina onartu zuen testu bat, hitzatze bat edo egitea. Iesaldiari buruzkoa, kartzelatik ies egiteari buruzkoa. Hori da, bai. Eta, nik uste dute liburuari ekarpen polita egiten diola, beste zerbait ematen diolago, beste tono bat, eta nolait, uste dute, ondo konpletatzen duela liburua. Ederki, eta zertan zabiltza, mila saltsatan ikusi izan zaitugu, dela filmak egiten edo beste musikanen ingurukoak, zertan zabiltza? Bai, orain, bukatzen ari naiz doktore tesia, gure sorlekua zeneko filma bat topatu nuen Parisen, berau euskarazko lehenengo filma da, zantzu guztien arabera, baina aurkitu dudan kopiak ez du soinurik, ez da, ematen du pixka bat... Madarikazio bat, hori da, patu petrala, ez? Zaten zuen, Koldo Izagirrek zure zinemaren historia petrala, eta benetan petrala. Eta horren inguruan, naiz eta soinurik, mementoz behintzat ez dugun aurkitu, konbentzituta nago, egon behar dela nonbait kopia sonorizatuat proiektatzen zena. Edo bederen egon izan dela, ez. Horren inguruan, pelikula horren inguruan, doktore tesia bukatu dut berriki eta abenduan aurkeztuko dut. Ederki ba, Josu Martinez, tunelak, izarak, mozorroak eta bafleak elkar etxean aurkituko duzu. Eskerrik asko gurekin egoteagatik.